trinkoan boleme. Ni asteasuarra naiz, belaunaldi, gure familia basarri honetan bizitu izan da, goruena basarrian, beti eduki ditugu animalik, eta lehenu esnebei eta gehien bat edekatze ginen, eta 2006an aldaketa ingen duen ardilatxera eta Idiazabal gazta egitela. Baita ere egia da, Idiazabal gaztaz aparte mamia eta gazta freskoa itek ditula. Gaur egun 600 bat ardi ditugu, gehiagore euki izan ditugu, baina ikulun ez ginen ondo moldatzen, eta neurri politia hori dela ikusi deu, eta negu parten arkumek eta gazta egiten deu, eta udaran ernio eta gazume mendira hilotzen ditugu ardiak. Gaztategia eta ikuluan ondoan dakagu etxea, horre be abantaila handi baditu, alde txarrake baditu, zergatik lanetikan ez duzu edozein momentutan deskontatzen, zatik norbait etortzen bada, ba, gazta saldu behar diozu, o ardi bat erditzen jartzen zaizu, o egun guztia zaude lanetik gertu, baino deskonetatu ezin ikan. Guaenka aurkeztu zaizkizu gure bi alaba, biskidia, eta bueno, izena beak esango izkizue, nola ez du izena? Ainoa, Ane. Bueno, eta ze, gazta honak inditu gaurten da, irabaziko dut txapela, o ez? Hombre, noske, igual. Igual ez, neska, irabazin binau. Nire maza Maria Jesusek nirekin egiten du lan, eta bulegoan dago egun guztia paperakin sartuta buru belarri. Eta hemen ikulu nahitzega, ni eta Mohamed, eta guan momentu honetan egia, arkumei ez nien ematen, oantxe jaiotzen nahi dira eta pixkat suspertzen dian. Idiazabal gazta ekoizle batzuk supermerkatu handietan ez du saldu nahi, baino ez da gure kasua, guk erdia supermerkatu handietan saltze dugu, eta beste erdia denda txiki eta karnizeritan. Bitxikeri bezala esan beharra dakau, Madriko jatetxe batek, hilero, 1800 euroko gaztak eramate izkigula, bere platera gozatzeko, eta bere plater izerra Idiazabal gaztaz egindako buinueloa da. Eta hoi aurkeztuko dizue gaur, aber txapelketa bira bazteko.